Gaurkoan Gasteizera hurbildu gara. Bertan Aitziber Porrasekin hitzordua egin dugu. Izan ere, Gaztediko jokalariak bere agendan leku bat egin digu gure galderei erantzuteko. Gaurko protagonista entrenatzen harrapatu dugu Nerea bere taldekidearekin. Ba, Aitziberrek luzaketak egiten dituen bitartean, entzun dezagun zer kontatzen digun berari buruz Nereak. Pues Aitziber es, pues la verdad que es una jugadora con muchísima experiencia en el campo y aporta, pues, tanto la experiencia como tranquilidad y también, pues, mucho carisma. Es una jugadora, pues, que la verdad que cuando está en el campo se le nota, porque anima a todo el mundo para tirar pa'lante y cuando no está, pues, se le echa mucho en falta. En el equipo somos todas casi una cuadrilla y tanto como compañera es más una amiga y es muy divertida y también cuando estamos entrenando la verdad es que anima muchísimo a la gente y sobre todo a entrenar con intensidad y para darle un toque más de una vueltica más a los entrenamientos. La verdad es que vamos sin batidas este año, es algo que nos ha pillado un poco por sorpresa, entre comillas, porque al final el Getxo siempre es un rival a batir y este año, pues, hemos conseguido batirle en casa. Korrika egiteaz gain, errugbiak indar eta potentzia ugari exijitzen ditu. Eta horiek lantzeko Aitziber egunero BAK gimnasiora joaten da pisua altxatzeko ariketak burutzera. Arabarraren lana gero zelaian islatzen da. 11 urte daramatza errugbian eta Euskadiko eta Espainiako selekzioekin jokatu izan du nazioartean. Tira, utz diezaiogun bere ariketak bukatzen eta ea zer duen guri kontatzeko Aitziberrek. Aitziber Porras naiz, Gaztedi jolasten naiz 11 urte barru. Daramat 11 urte jolasten Gaztedin eta bigarren lerroa naiz. Eta, hori da gehiena, vamos. Jolasten naiz, kirol hau gustatzen zaidalako pilo, beste kirol batzuk egin dut, baina rugbia da, niretzako berezi. Taldearekin, jolastu behar duzu, ez dago hori pertsona bakarra, beti egon behar zara jendearekin edo zure taldekiekin jolasten, laguntzen, dena piña bezala, eta horrexegatik gustatzen zait pilo, baina nik normalean eskatzen dut, nere buruari eta jendeari bari, nahiz eta ondo egon eta pozik eta hori, beti pozik jolastu behar dugu, baina, harroa jolastu edo, exigentea naiz. Aurten aldatu dugu, entrenamenduak, hori, haize berri bat izan da, eta uste dut, ondo moldatu gara, eta gauza berriak ikasten ari gara, edo, beste forma jolasteko, Gaztedi beti delanterarekin jolastu du, eta orain, mugitzen ari gara baloia gehiago, eta hori, nabaritzen da, ezta. Ailegatu zen Getxoren kontra partidua, irabazi genuen, eguraldi oso txarra egin zuen, guretzako izan zen hobeto, Getxorentzako, txarragoa izan zen, ezta? Baina nahiz eta nik ez, osea, hobeto jolastu genuen, nahiz eta denbora edo eguraldia txarra izan, gu hobeto jolastu genuen, eta espero dut, lan gehiago egin eta bueltan, berriro irabazi. Inoiz ez dugu irabazi bi partidua Getxoren kontra liga batean, orduan gure helburua da hori, irabazi, lehenengoak bukatu, eta hori, Copa la Reina joan Euskal Selekzioarekin jolasten, Gaztediarekin, gero Euskal Selekzioarekin eta, nazional selekzioan jolasten ari naiz. Orduan, niri gustatzen zait ondo egotea ez da partiduetan. Orduan, hori, korrika, atera behar dugu, pesak egin, gero daukagu ere beste entrenamendu bat de potentzia eta gauza horiek, prest egoteko, eta, claro,. Hori partiduak Inglaterraren kontra edo Frantziaren kontra, ba, partidua eta dena gogorragoak dira eta ongi egon behar zara, ba, ondo jolasteko. Eta entrenamenduak, ba, niri prestatzen zait lagun bat, Angelina Masdeu du izena. Niretzako, osea, egon behar dela menos mamoneo federazioetan. Eskatzen dut entrenamendu gehiago eta konzentrazio gehiago. Ez dakit zer gertatzen da diruarekin, nik ez dut ikusten konzentrazioak, entrenamenduak behar dugu elkarrekin, bai Euskadirekin, bai nazional selekzioan, osea, selekzioarekin. Entrenamendu gehiago, kontzentrazio gehiago, elkarrekin lan egiteko, eta hori, zer esan nahi du hori, dirua emakumeentzako ere izan behar dela. Orduan, bueno, ez dakit zer egiten dute ekonomiarekin edo zer, nik ez dakit, baina errealitatea da guretzako, emakumeentzako diru gutxi edo dago, eta eske ia-ia ez daukagu kontzentraziorik, eta gero eskatzen dira erresultadoak. Bueno, ba, ematen dugu, porque tenemos ganas de jugar, baina, y de ganar, baina bueno. Kirolaz gain, Aitziberrek aisialdirako denbora ere hartu ohi du. Umeak ere oso gustoko ditu. Are gehiago, Aitziberrek umeekin egiten du lana. Eta ahal duenean, izebaren papera ere ederki asko bete ohi du. Gaurkoan, ikastolara joan da bere iloba Inauten bila. Horregatik, Maule bere zakurra hartu, eta hortxe abiatu dira biak, Inautengana. Errugbiaz gain, afizio askoko emakumea da Aitziber. Txakurrarekin ahal duen denbora gehien pasatzea gustatzen zaio. Parkera egunero joaten da eta ahal duen guztietan mendira ere irteeraren bat egitea gustoko du. Surfa ere ikasten ari omen da. Baina kasik hobe hori guztia berak azaltzen badigu. Ba, nire lana asko gustatzen zait. Gizarte hezkuntza ikasi nuen eta daramat 10 urte lan egiten pisu batean umetxoekin. Zorte ona daukat, ba, claro, ni txandaka nabil lan egiten, orduan ba, hori, rugbiarekin, ba, ezin dut egunero joan entrenamendu egitera, bueno, taldekiekin, ba, normalean, ba, kanbioak edo egiten ditut. Orduan, ba, hori, ba, nire lagunak, pues, kapote bat, ezta, ematen dit, eta gero ja, europearra edo hori denbora gehiago jolasteko, ba, oporrak hartzen dut. Nire familia da, bueno, nire lehenengo afizion, ezta? Bai, bai, bueno, nire aita oso urduri ipintzen da partiduak ikusten, horrexegatik, bueno, berak normalean ez da etortzen, baina ama, nire anai arrebak, ba, etortzen dira, ia ia beti, eta hori oso importantea da. Baina, bueno, ere surfa ikasten ari naiz egiten, eta, bueno, ni pentsatzen nuen handia naizenez ez zela posible, ezta? Baina, bueno, joan den urtean edo 2 urte daramat, hori, hondartza joaten eta saiatzen, momentuz, bueno, han ibiltzen naiz, bai. Noizean behin altxatzen naiz eta hola eramaten dit. Eta hori, eta, bueno, hori da, gero txakurra denbora, bueno, denbora asko pasatzen naiz txakurrarekin gustatzen zaidalako, mendia joaten edo, eta, bueno, herrira joan ere, familiekin, gustatzen zait pilo hor, ba, lasai gaude, herri txiki batean hemen Araban, Osaetan du izena, eta ba, hori da, udan hondartza eta surfa, eta, bueno, hori da. Ba horrela, agurtuko dugu Aitziber, lasai asko Maulekin paseatzen. Ea berak eta ekipo osoak zorte duten aurtengo denboraldian. Eskerrik asko eta ikusi arte, Aitziber.